Gogora nahi dizuet, ateatzekuan nokiko zuela salgai, bai Carlos Casadon Fedia eta baita Debako banda eta Debako koruan batea grabatu zuen CD bat. Pero zine bat ez dira lakazuen. Eta beste alde batetik nahi dugu ezkertu Aitor Uriak gurekin bi urte hauetan egin du lanagatikan, gure zuzendari izan dana. Eta horregatikan nahi dugu honea ateatzia, oroigarri bat emango diolako, nahiz eta utzitzen dikun, hemendik aurrearen jarrik ibiliko gehalako. Txepango joan, hartzaldean. Gogorra da, agur esatia. Horregatik, gero arte bat hobeto. Eta hemen testu txonek esaten duen bezala irakatsi diguzunagatik eta ikasi dugunagatik eskerrik asko.